Kaixo, gaur eguzkia baino indartsua antzerkia ikusiko duzue. Kaixo, ni Telmo naiz eta antzerki honetan kontalaria izango naiz. Kaixo, ni Jani naiz eta antzerki honetan xagutxoa izango naiz. Kaixo, ni Laia naiz eta antzerki honetan maitagarria eta eza izango naiz. Kaixo, ni Pau naiz eta antzerki honetan erregea izango naiz. Kaixo, ni Jana naiz eta antzerki honetan eguzkia izango naiz. Kaixo, ni Oier naiz eta antzerki honetan pareta izango naiz. Kaixo, ni Tena naiz eta antzerki honetan odeia izango naiz. Espero du gustatzea. Bazen behin xagutxo bat ez zela oso ondo konformatzen. Eta hurrengo egunean maitagarriarengana joan zen. Xagutxo, zer gertatzen zaizu? Ia gorri eta begi berde dituen aurra izan nahi dut. Eskerrik asko, orain hor doktore batean bihurtu nauzu. Ez ere ignorezu. Hor guztiak egiten dutena lagun bat bilatu eta ni lagun indartsuena bilatuko aurkituko. Eta hurrengo egunean erregearengana joan zen. Kaixo, zu al zara munduko indartsuena? Bai, zera munduko indartsuena gustatuko litzaidake izatea. Nor da orduan? Munduko indartsuena eguzkia da altsuena. Eta hurrengo egunean eguzkiarengana joan zen. Kaixo, eguzki, zu al zara munduko indartsuena? Bai, zara munduko indartsuena gustatuko litzaidake izatea. Nor da orduan? Nik estaltzen nauen odeia da. Eta hurrengo egunean odeiarengana joan zen. Kaixo, zu al zara munduko indartsuena? Bai, zera munduko indartsuena gustatuko litzaidake izatea. Nor da orduan? Niri mugitzen nagoen haizea da indartsuena. Eta hurrengo egunean haizearengana joan zen. Kaixo, haizea, zu al zara munduko indartsuena? Bai, zera munduko indartsuena gustatuko litzaidake izatea. Nor da orduan? Pareta den indartsuena zere niri nerditzen nau. Eta hurrengo egunean paretarengana joan zen. Kaixo, Pareta, zu al zara munduko indartsuena? Bai, zera munduko indartsuena izatea gustatuko litzaidake. Nor da orduan? Niri zulatzen nauen segua da. Bai, orduan lehen bezala izan nahi dut eta nire familiarekin bueltatu. Eta xagutxoa oso pozik bizi izan zen eta badakizue xagutxoa indartsua baino eguzkia, pareta, haizea eta odeiak da. Eta erregea.